Ziurwater enpresa bizkaitarra, uraren zikloan teknologia eta zerbitzuak uztartzen dituna, bilatuz beti digitalizazioa, optimizazioa eta efizientzia. Ziurrek gaur egun egiten nahi dana edo sortu zen enpresa aktibitate bezala izan zen urriesak inteligentzia artifizialez detektatzea. Inteligentzia artifizialak detektatzen ditu soinuen bitartez nun dagoen fuga eta softwareak ematen diguna da detekzio hori puntua. Eta horrek ekarri duna da, azkenean jakitea infrastrukturetan nun dauden fugak eta horrek ekarri duna ere da, rekurso bezala ere balioan jartzea ura. Uraren kudeaketan berrikuntzak ematea ezinbestekoa da, ura rekurso limitatua baita. Hortarako Ziurrek sortzen dituen prozesu eta teknologia bitartez, gaur egun efizientzia ematen nahi da dauden infrastrukturetan, klima aldaketarantzako eta sortzen nahi dian hito berriei aurre egiteko. Inbertsioari botako nuen mezua, Ziur enpresa gazte badala, konsolidatua, espansioan dagona, puntako teknologia erabiltzen dula, klienteen valorazioa, feedbacka oso dela, bai ingurumenari eta bai klima aldaketari erantzuten dion proiektu badala eta hazkundean dagoen merkatua dela.